Elastiko zuri-gorria. Koloreak. Kaixo, eta ongi etorri. Gaur, koloreak ikasiko ditugu. Eta ze arropa eta ze kolore gustatzen zaizkigun deskribatuko dugu. Tira, konturatu zarete, ezta? Niri kolore guztiak gustatzen zaizkit. Kolore argiak eta kolore ilunak gustatzen zaizkit. Udan nahiago ditut kolore argiak eta neguan ilunak. Eta futbol zelaira joateko, elastiko zuri-urdina, jakina. Eta zuk, ze nahiago duzu? Zuri-urdina, ala zuri-gorria. Bideo honetan, Amane eta Sandra arropa erosten ari dira. Horretarako, kolorei buruz hitz egin eta gustuak komentatuko dituzte. Ze kolore? Ez nago ziur. Zein da zalantza? Kolore argia ala iluna. Niri iluna gustatzen zait. Ea ba... Hau? Polita da? Bai, ez da? Egon. Hau ere bai. Amane, bakarra erosi behar dut. Arropa denda batean, erosteko, jantzien izenak eta koloreak erabiliko ditugu. Jantzia eta bere kolorea adierazteko, izena eta adjektiboa erabiliko ditugu. Gogoratu, kasu marka, adjektiboak hartuko duela. Objektua, norkasuan singularra bada, a bukaerarekin, eta plurala bada, ak bukaerarekin. Adibidez, Sandrak blusa urdina erosi nahi du. Edo, Amanek galtza urdinak jantzi ditu. Jantzi kopurua edo zenbakia jartzen badugu, adjektiboari ez diogu markarik jarriko. Adibidez, Sandrak blusa urdin bat erosi nahi du. Koloreen nolakotasuna gehiago zehazteko, argia eta iluna adjektiboak erantzi ahal ditugu. Kolorearen segidan jarriko ditugu argia eta iluna, eta norkasuaren marka azken adjektibonek hartuko du. Adibidez, Amanek blusa urdin iluna hartu du. Koloreen arteko kombinazioak honela erabiltzen ditugu euskaraz. Adjektiboa, kasu markari gabe, marratxoa eta ondoren adjektiboa dagokion kasuan deklinatuta. Adibidez, Athletic futbol taldeak elastiko zuri-gorria erabiltzen du. Realak elastiko zuri-urdina erabiltzen du. Argazki zaharrak, zuri beltzak, dira. Lotu kolorea eta izena. Zein da gorria? Hori da. Eta zein da horia? Ondo. Orain aukeratu zuzena. Nolako koloreak janzten ditugu udan? Argiak. Eta nolako koloreak janzten ditugu neguan? Ilunak. Atletikek elastiko zuri-gorria erabiltzen du. Eta realak elastiko zuri-urdina erabiltzen du. Jantziak. Koloreak. Jantzia eta kolorea adierazteko.
jantzi kopurua zehazteko. Koloreen nolakotasuna zehazteko. Bi kolore kombinatzeko. Aio, lagun!